At kongresuan em, eman zen plenoak errealitatea bere gordintasun osoan iludikatu zuen. izan ere erabaki ziren e, neurri e, murrizketa sozialak larriak izan ziren, izan e, aurrekontu atzerako onarpena, edo kutsa eta banku fundazioena, edo pensioena, edo baita ere e, sektor elektrikoarena, hoiek guztiak, ez baita ere hartuak izan direla, baita ere herritarrek erantzuteko duten eskubidearen, askatasun eskubide horren urraketakin, kode penala edo e, pribatua privatua edo herritarren seguritatearen e, murrizketekin. beraz, horrek guztiak e, argi adierazten dugu zein daen peperen eredu neoliberala. Guk argi ikusten dugu eredu soziala, politikoa eta ekonomikoa, beste bat behar duela izan, guk hemendik eginikoa. Eta horregatik, adierazi nahi diogu e, alderri jeltzaleari, peperekin komendintzazko itunak izaten ari ditu noiek ez gara matzala. Inora, hain justu, autogobernuaren mugak horra saldu direla eta hortikan ere ez goazela inora, eta bat eginik erantzun behar diegula, gure eredu propio hori sortzeko eta baita ere noski ledabizi murrisketa bai erantzuteko eta hori soilik etor daitekeela burujametzarako bidean orratsak emanda elkarrekin